Kaixo, ebatzi dezagun hemen daukagun buruketa hau. Honako esaten digu. 200 gramo sodio hidroksido solido eta uraren 1000 gramo nahastutakoan 1,2 gramo mililitroko dentsitatea duen disoluzio bat lortu dugu. Kalkulatu lortutako disoluzioaren volumena, disoluzio horren molaritatea, kontzentrazioa gramo litrotan eta masaren ehunekoan adierazita. Hemen jarri ditugu datuak, alde batetik izango dugu 200 gramo sodio hidroksido, hau da solutua, eta 1000 gramo ur, disolbatzailea. Orduan, ikusten dugun bezala hemen, izango dugu disoluzio bat bi hauen nahaste izango dena. Orduan, egin dezakegun lehenengo gauza da, guztira kalkulatu zenbat gramo izango ditugun. Hau da, disoluzioaren gramo kopurua. Bi hauek gehitzen baditugu, 1200 gramo disoluzio izango ditugu. Hemen jarrita daukagu sodio hidroksidoaren disoluzioa. Bale, eta orain beste datu bat ematen digutena da dentsitatea. Hau da, esaten digute gure disoluzioaren dentsitatea dela 1,2 gramo mililitroko. Zer esan nahi du horrek? Nik hemendik hartzen badut mililitro bat, mililitro horretan 1,2 gramo disoluzio egongo direla. Orduan, kontuz dentsitatearen kontu honekin, ze askotan nahasketak egoten dira. Dentsitatea kasu honetan ez da sodio hidroksidoarena edo urarena bakarrik, baizik eta nahastearena, disoluzio bat daukagulako. Bai? Horregaitik jarri dugu hemen gramo disoluzio, mililitro disoluzio. Kalkuluak egiten hasi baino lehen, dentsitatearen gramo mililitroko unitate hau pasatuko dugu gramo litrora. Izan ere, eskatzen digutenez kalkulatzeko gero molaritatea eta gramo litroko kontzentrazioa, ikusten dugun bezala volumenaren unitatea litrotan adierazita dago. Orduan, lehenengo eta behin, hauze gramo litrora pasatuko dugu. 1200 gramo litroko. Orain bai hasiko gara A atalarekin. A atalean eskatzen dutena da kalkulatzeko zein den gure disoluzioaren volumena. Volumena eskatzen digutenez, fijatuko gara non agertzen den volumen hori emandako datuetan. Eta ikusten dugun bezala dentsitatean daukagu, ezta? Orduan gauza da, dentsitate honen arabera litroko 1200 gramo disoluzio izango ditugula. Hori da dentsitatea. Eta gauza da, lehenengo datuan fijatzen bagara, guri guztira ematen digun disoluzioaren masa 1200 da. Beraz, ikusten dugun bezala, zenbat volumen izango dugu kasu honetan? Litro bat, ez da? Ariketa honetan oso argi ikusten da litro bat izango dugula. Baina behar bada beste ariketa batzuetan, balioak ez dute kointzidituko. Orduan, bihurketa faktoreak erabiliz, kalkulatu dezakegu. Hemen daukagu dentsitatearen datua, 1200 gramo egongo direla litro batean, eta guk, justu, badaukagu 1200 gramo, ez da? Beraz, litro bat disoluzio izango da gure disoluzioaren volumena. Orain, pasatuko gara B atalera. B atalean kalkulatu behar duguna molaritatea da. Hau da, zenbat mol solutu izango dugun disoluzioaren litro bakoitzeko. Orduan, erlazio hori, zatiketa hori egin behar dugu, ez da? Badakigu zenbat volumen daukagun? Kasu honetan, ez da, A atalean kalkulatu dugu, zehazki litro bat daukagula. Orain bilatu behar duguna da, litro horretan zenbat mol solutu izango dugun. Orduan, planteatu dezagun. Lehenengo pausuan egingo dudana da, volumen horretan adierazi zenbat gramo disoluzio izango ditudan. Hau da, dentsitatearen datua erabiliko dut. Urrengo pausuan jarri behar dudana da, zelan igaro behar garen gramo disoluziotik gramo solutura. Amaieran, gramo solutu horiek moletara
pasatu ahal izateko. Orduan, pauso honekin badaukat disoluzioaren masa eta orain jarri behar dudana da disoluzioaren masa eta solutuaren masaren arteko erlazio hori. Zer dakigu? Bueno, ba, dakiguna da guk osotasunean 1200 gramo disoluzio ditugula eta hoietan 200 gramo solutuarenak direla. Orduan, erlazio hori kokatuko dugu bihurketa faktore honetan. Era honetan, unitate hauek badoaz eta heldu naiz solutuaren masara. Eta orain bukatzeko, erabiliko dudana izango da masa molarra, solutuaren masa molarra, konkretuki sodio hidroksidoarena. Orduan, taula periodikoan masa atomikoetan fijatuz, guztira lortuko dugun masa molarra izango da 40 gramo mol. Orduan hori jarriko dugu bihurketa honetan. Hau honekin badoa, orduan kalkulo egiten badugu, honek ematen digu 5 mol solutu izango ditugula. Beraz, molaritatearen formula aplikatzen badugu, 5 mol zati litro bat, azkenean lortuko dut 5 mol litroko. Edo, bestera batera jarrita, 5 molar. Ariketa honetan, molaritatea kalkulatzeko, jakin dugu zehazki zein izan den gure disoluzioaren volumena. A atalean kalkulatu dugulako. Baina gerta daiteke, beste ariketa batzuetan, disoluzioaren volumen hori ezin kalkulatu ahal izatea, ala datu bezala ez dizutela ematen. Orduan, kasu horretan, jakiteko zelan egiten den, badaukazu deskribapen kutxan beste ariketa bat. Pasa gaitezan orain, ze atalera. Atal honetan eskatzen digutena da, ba, kontzentrazioa adierazteko beste parametro bat kalkulatzea, ezta? Kasu honetan, gramo litroko. Kontuz, ez konfunditu dentsitatearekin. Dentsitatearen kasuan, masa eta volumena ere erlazionatzen dira, baina masa hori disoluzioarena da. Hemen aldiz, erlazionatzen dena da solutuaren masa disoluzioaren volumenarekin. Kasu honetan, honen balioa kalkulatzea oso erraza da. Izan ere, begibistaz atera dezakegu. Kasu honetan, disoluzioaren masa hau, 1200 gramo, justo litro bat disoluziotan izango dugulako. Ikusten dugu, balio hauek kointziditu egiten dutela. Horrek esan nahi duena da, ba, gure disoluzioaren masa hau, 1200 gramo, litro batean izango dugula. Beraz, kasunetan, zuzenean esan dezakegu, disoluzioaren litro bakoitzean, 200 gramo solutu, sodio hidroksido, izango ditugula. Hau da, maitza izango da, 200 gramo litroko. Baina gerta daiteke beste ariketa batzuetan, guztira lortzen dugun disoluzioaren masa eta litro bat disoluziotan egongo den masa disoluzioarena desberdinak izatea. Hau da, ez kointziditzea. Gerta daiteke masa hori litro bat baino gehiagoko volumen batean egotea, ala litro bat baino txikiagoko volumen batean. Eta guk nahi duguna da, litroko, disoluzioaren litroko, zenbat gramo solutu izango dugun kalkulatzea. Beraz, horretarako kalkuluak egin beharko ditugu. Hartu dezagun adibide bezala ariketa hau, eta jarri dezagun ze kalkulu egin beharko genukeen kasu horretarako. Hau ebazteko bi aukera ditugu. Lehenengo aukera da, B atalean planteatu dugun bihurketa faktoreen segida horren zati bat. Hau da, hau izango litzateke. Litro batean zenbat gramo solutu dauden kalkulatu nahi dugunez, litro hori hementze kokatuko dut, hortik hasiko naiz. Litro horretan zenbat masa daukagun kalkulatzeko. Lehenengo bihurketa faktorea izango da dentsitatearena. Eta ondoren, disoluzioaren eta solutuaren masa erlazionatzen duen beste bihurketa hau, ezta? Aurreko atalean, jarraitu dugu beste bihurketa faktore batekin moletara pasatu ahal izateko. Orduan, honek ematen du 200 gramo litroko.
Beste aukera bat da, aurreko atalean kalkulatu dugunez, 5 molar dela molaritatea, datu horretatik hasi. 5 molar edo 5 mol solutu litroko gauza bera da. Orduan, zer egingo dut? Hemen volumena badaukat, litroko, ez da? Hemen adierazten didan bezala. Orduan, bakarrik egingo dudana da, mol hauek pasatu gramoetara. Horretarako, masa molarra erabiliko dut, hemen jarriko dut, 1 mol solutu izango dira 40 gramo solutu. Hau, honekin badoa, eta maitza izango da gramo litrotan. 200 gramo litroko. Eta orain, ariketarekin bukatzeko, D atala egingo dugu. Zer adierazten du 1/10? Bueno, adierazten duena da, 100 gramo disoluziotan, zenbat gramo soluto egongo diren. Bai, 100 gramo osotasunean izan da, disoluzioan, zenbat gramo izango diren soluto. Bueno, horretarako, 3 erregelak erabiltzen dira, edo bihurketa faktoreak. Orduan, zelan kalkulatuko dugu hori? Bueno, pentsatuz, guk kalkulatu nahi duguna dela, 100 gramo disoluziotan, zenbat gramo solutu. Guk ez ditugu 1 gramo, baizik eta 1200 gramo. Orduan, guk badakigu 1200 gramo disoluziotan, zenbat gramo solutu egongo diren. Erlazio hori erabiliz, kalkulatuko dugu 1 gramotan zenbat. Hau da, 3 erregelak erabiliz izango litzateke. 1200 gramo disoluzio dira 100 gramo disoluzio bezala, ez da, 1/100. Orduan, 200 gramo solutu zenbat. Ez da, 3 erregela bat. Eta hori egiten badugu, horrek ematen du 116,7. Bihurketa faktoreak erabiliz zelan izango zen? Bueno, hasiko naiz jartzen, kalkulatu nahi dudan datutik. 100 gramo. Orduan, zer dakit? 1200 gramo disoluziotan, 200 gramo solutu daudela. Bai? Hau, honekin badoa, eta orduan, honek ematen didana da, 16,7 gramo solutu egongo direla. Hau da, 116,7 izango da. Bai, azken finean gauza bera da. Hemen egiten dugu 200, 200, 1200 eta hemen ere bai. Bihurketa faktoren kontu hau azken finean, 3 erregeletatik datorrela ikusi dezakezu. Beraz, honekin bukatuta egongo litzateke gure ariketa.